musika talde bat aukeratzeko Jamiroquai aukeratuko nuke, eta niretzako funk estiloan referente bat izan da, eta niretzat pixkat beste estilo batzuk entzutera bultzatu ninduen talde bada, eta Jamiroquai entzunun arte, ez nun ezagutzen ez da jazza, ez da soula, ez da funkia bera ere ez, eta hortik aurrea estilo jedanak pixkat entzuten junditzen, eta lehengo musika ere redeskubritzen o deskubritzen junditzen, eta mazango nuke Jamiroquai. Disko bat aukeratu beharko banuke, Itoizen eremuko dunen atzetik dabil diskoa izango zen, zuzenekoa. Eta disko horrek nire nerabezarue zain zuen, markauzun askotan entzun izan dut, eta egia esan disko hori ere bai, beste Itoizen disko batzuekin konparaut ere bai, zuzeneko magia hori dake ez, eta zuzeneko gitarra elektrikuek, eta teklauek eta soinuek, eta niri izan ezutan bakoitzien beti ikutziten disko bada. Tudor Cinema Cluben What You Know kantua. Da gure lagun arteko pixkat himnoa bezala, eta indela urte bete lagun bat pulzikun, junin zikun, kaldu dugu. Eta pixkat kontzertutara jute ginen lagun taldien edo himnoa zan, edo gure kantu kutxuna zan, eta nire kantu horrek benetan ikutu iteit. Kasuntan abesti baten izena da, Don't Be a Silly Man. Eta Raul Midonen abesti bada, eta kantu hortan azaltzeu nola beak bere idolua zaiteula ezagutzeula, baten, aeroportu baten, eta behan juteala pixkat hitzeitea, eta esatea asko miresteula, eta bar. Eta honek pixkat txapadan, aurroio dana soltauta gero, tipo honek, kasu honetan Stevie Wonder bezala, tipo honek esatixo, beak ez duela nahi inor miresten ibiltzea, beak behar duena dela lagun bat hitzeiteko, o pixka konbertsazioa emateko, eta hortaz joa letra. Ez esan inozoa, Don't Be a Silly Man, eta beste pertsona bat bezala hitzeiden. Musikari bat, esango jat, Bernhoft. Bera Jarli, ez dakit ondo auskatzen da, baina Jarli Bernhoft da, eta Noruegako abeslai bada, abeslaria eta konposatzailea. Eta bere abesteko era asko gustatzen, bere estilua, eta gero aparte bere zuzenekoak nola antolatzen dituen, ezta? Luperra ibiltzeu zuzenekoak emateko, instrumentoan azartzeko, eta gero bandakin jotzeu nire bai oso zuzeneko potentioak eta hori izan duen. Esango nuke nire musika entzuteko formatua streaming dela. Kotxean batzutan igual MP3 ibiltzen nuen, baina ontxe bertan streaminga da. Taldeak ezagutzeko aukera handixe emategu, eta hori aukeratuko nuke. Jotzeko leku bat, esangot Lekeitioko txiringitua uste ala izena, eta hori da lehen etxeakin ibiltzen tokik ematezun bat, txiringito bat ondartzan, baina benetan kiston magia zakena jotzeko. Eta uste ja ez da hola, baina kasu honetan fundamentalekin jonun, ondela urte desente, eta kiston magia zauka, ego horrek. Ikusle bezala areto txikixe maititxeat, gexen bat, esango nuke adibidez askoitiko mata, edo ondarruko portuko rampire bai esango nukela, aukeratuko nukela kontzertu bat ikusteko, baina beste leku batzuk ere, badake bere xarma. Akordatzen naiz Donostin egitezan Kutxa Kultur festivalarek horrek kiston xarma zaken. Ja, zeagaitik tokia gaitik eta zeagaitik data gaitik ebai. Nire bizitzako kontzertuan ikuste izan dela Bruno Mars eta DNC ikusi ginuzen Madrilen, eta kiston kontzertuaz izan. Bai, zeatik azita, telonenotatik azita ez nuen espero olako kontzertu izatie, bai soinu aldetik, bai performance aldetik eta kristo kontzertu izan. Eta zeana Bruno Marsena kristona izan zen, bai. Eta esango nuke igual trapa txiki bat engot, bai esango nuke azkeneko ikusietan kontzertu batez bizikoa, baina, ikusi dugu Rufus The Firefly, zarautzen, eta hori ere, azpimarratzeko kontzertua izin dara, bai. Habitu, nire diruakin erosenun lehenengo disku esango nuke Zutagarren Munstro hilak izen zela, okerrez banao 3. diskue,
Eta, bueno, Durangoko azokan erosi nun, eta bueno, hoxe erosi nun, vinilua erosi nun, eta, bueno, eta vinil hori desente aztitu nun gainea. Erosietan azken diskue Rufus T. Fireflyen Todas las cosas buenas da, eta bueno, oindela bi aste zuzenean ikusi nun, zarautzen, eta, bueno, asko gustatu ziren banda bada, ezagutzen nuna, por cierto, eta, bueno, bai, hoxe da erosietan azken dizkue, eta azken asteetan astintzen nahi naizena.